Bai? Ez? Volumena igual, gehiago? A ber orain, hobeto zuten da? Bai? Bai? Aurrea? Bueno, egunon eta eskerrik asko Euskara Aridu Elkarteak antolatu duen ekitaldi honetara etorri zareten hori. Ana, gogoratzen zara orain dela 30 bat urte euskara ikastekoa ekan izena eman genuenean? Bai, urte pilo bat pasa dira bai. Baina gogoratzen naiz denetik egiten genuela eta batez ere ze parra botatzen genituela. Ariketak, antzerkiak, jolasak, kantak, artikuluak, afariak, Molotov irratian saioak, asteburuak pasamendian, denetik egiten genuen, baina niri gehien gustatzen zitzaidana zen, kalera ateratzen ginenean, mintza praktika egitera, indioz hitz egitea lehenengoz. Baina tabernatik pasata, mingaina errezago askatzen genuen, ezta? Bai, alaxe esan. Baina nik bereziki daukat gordeta buruan oroipen polit bat, eta zan udederrara ginenean, egun batzuk pasatzera, eta baita ere Irati. Goratzen zarete, zuek, ze gustora egon ginenan, eta hori egun eta gau ez euskeraz, eta oso gustora, oso ondo moldatzen ginen. Egia esan, erronka pilo bat joan gara lortzen bide luze honetan, eta horren erruduna gure irakasleak ere izan dira, gure bidelagunak izan zaretelako. Hor behian batzuk ikusten ditut, Jose, Amaia, Andoni, Juan Mari, Jesus, Asun, Kris, eta zerrenda oso luzea. Mila esker zuei. Mila esker bihozetik, mila esker. Bai, txalo bat beraientzat. Guretzat gozada bat izan da horrelako irakasleak izatea, benetan. Eta baita izan behar da gu ere merito handia izan dugu, ez pentsa. Oso saia izan da. Hasieran ze saia zen bitz jarraian esatea. Gero zenbat eta gehiago ikasi, gero eta gutxiago jakin. Zenbat gora, bera, uste badakit, jorain ez dakit ezer, gero ez dakerrago ingo dut, egiten ari naiz, En fin, dakiguna kalean praktikan jarri, lotxa eta ezintasunak alde batera uzten edo uzten saiatzen, hobeto esan da. Eta, bukatzeko, ditxosozko euskera ariketak, azterketak. Baina, esaerak dioen bezala, ezina, ekina, egina. Begira gaurana, non gauden eta zer lortu dugun. Gure egunerokotasunean euskara erabiltzea lasai asko. Lasai asko edo ia lasai asko. Harira joango gara eta Euskara Aridu Elkarteak antolatu duen ekitaldiarekin hasiko gara. Otsailean jarri genuen martxa, jarri zuten martxa Euskara Aridu ekimena. 3 hilabete dira, Hernanin Euskarari eusten eta eusteko eskatzen hasi ginela. Aukera dagoen guztietan euskeraz egiten, gure egunerokoan, etxean, lantokian, kuadrilan, kirol taldean, edonon euskeraz hitz egiten. Bagara Hernaniar mordoska bat erronka honetan parte hartzen ari garenak. Markagailuak 286 lagun jartzen du, baina 300 gora garela esan digute. Geroxago jakingo dugu zehaz mehatzen bagaren. Baina zenbat ari garen bezain importantea, da zertan ari garen eta nola ari garen. Nik adibidez otsailean eman nuen izena eta 2 erronka potolo jarri nitun, bata senarrarekin eta aizpa txikiarekin euskaraz egitea. Gezurra dirudi, baina nik bikotea euskaltegian ezagututa, berarekin euskaraz lehenengo harremanak eginak, zoritzarrez erderara pasa ginen eta orain kontrakoa zan eta zan bide gauza bat egin behar genuna eta ekitaldi honi esker orain primeran gaude, oso erreza egin zaigu, naiz eta hasieran pentsatu oso zaila izango zala, baina ondo pasada bat, lorpen handia egin dugu eta aizpa txikiarekin familia erdaldunetik etorrita, berak ikastolan ikasita euskeraz, hilobeen aitzakiarekin euskaraz hasi eta berarekin erderaz egiten nuen eta orain ere euskaraz egiten dugu.
Orduan, ja pentsatzen ari nahi zurrengo erronkan, orduan, primeran, eta oso pozik nago, hori, aukera, hau izan dugulako. Pues ez sorte zeurea. Guztia. Ze nire lehenengo erronka, izan zen, familia barrun euskeraz gehiago aritzea, eta baita ere lantokian. Eta, ez da izan ondo. Kostatzen, ezin, eta gero pentsatu dut, igual erronka potoloegia, jarri nun nire buruai beti bezala, potoloegia, eta ja bigarren hilabetean aukeratu beste zerbait erresago, eta orduan egin dut kuadrillako 2 euskaldunei eskatzea, nirekin beti euskeraz aritzea, naiz eta ni euskeraz edo erderaz, beraiek niri beti euskeraz egitea. Eta nire sorpresarako oso ondo hartu dute, oso pozik, eta hori ari da funtzionatzen, eta bigarren txikiago, hobeto. Poliki. Antolatzaileek esan digutenaren arabera, 3 tik 2 erronkalari emakumezkoak gara, eta gehienak asko ingurukoak. Ereñotzu aldean ere, omen dabiltza mordoska bat. Eta beste auzoetan ere, ari dira pixkanaka